Baina beste klase bako, completamente. Orduen, dano pasetetu nintze zan. Non guat direzen, non bizi direzen, zela bizitadekean, erri duztiko jentea, ezetuten gendun alkarre. Dan, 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 dan. Zelan esateak on ordun erdiguneari? Uri esateakon edo zelan Bai, esateakon? uri eta ba, esatea. Bai, eta non egoten zan banaketa hori, zer ixeten zan bat eta zein bestea? Zerbait egitek, ontamintxetik, gorantza, ixeten zan, urie, ez, urie, beko alderdie, eta bestea, Bai. hau, Eta beste elixatea. elixatea, bai. Eta zer, diferentzi egoten zan, batekoa izen edo bestekoa izen Nire denporan ez, edo...